Laguno ongetorri Halloween kutxa ireki honetara, naiz eta Halloween ja bukatu dagoen. Eta hasiko gara lehendabiziko kutxa honekin ia zeozen polida tokatu zegoen. Orduan grafiti bat, jokalariaren perfil igono bat. Hace tiempo, en un castillo encantado encima de una colina... Hola. Esaldi bat eta beste grafiti bat. Overwatch diru apur bat, esaldi bat. Sin rencores. Pertsonairen iruditxo bat eta pertsonai baten iruditxo bat. Hurrengoa. Jokaldi destakatu baten irudia, esaldi bat. Doomfist avatar moduan. Eta beste esaldi bat. Grafiti bat. Eta moira ornamental. Zer gutxi. Sigue, puedo esperar. Grafiti bat eta irazteko pose horietako bat. ¿Qué? ¿Tienes miedo? Pertsona irudi bat, edo jokalari irudi bat, eta beste grafiti bat. Overwatch dirua 50, grafiti bat, pertsonai argazki bat, hemen makridan moduan, eta irabazlearen pose horietako bat. Dirua eta bintzataren. Brigitte Black. Grafiti bat. Te la estás jugando. Esaldi bat eta diru gehiago ondo 50, esago txarto. Agian gero diru gehiago. Jokalari irudi bat, aspektu berri bat. Zeina eta airea. Eta soldadero 76 agurtzen. Jokalari irudi bat, esaldi bat. Jokalari irudi bat, eta hemen. Vale. Pasen berri bat. Grafiti bat. Eta torbion irazten duenaren poserietako bat bere torretaren gainean. Muchachua. Beste irazten duenaren poserietako bat, esaldi bat. ¿Tienes algo que decir? Jokaldi destakatu baten prebe irudi eta beste grafiti bat.
jokalari irudi bat, grafiti bat, eta farera azten duenaren pose bat kalabaza bereinetan duela. Jokalari irudi bat, grafiti bat, eta simeta dragoi, ez dago txartu, oraingoz gehiengo zelan eskina. Ez dago zer gehiago. Vale, bai, hemen. Grafiti bat, esaldi bat, Chúpate esta. aspektu bat, Baptiste Violet, eta beste grafiti bat, eta mundako hemen kutsatxoan. Esaldi En bat, Rusia, los juegos te juegan a ti. grafiti bat, jokalari irudi bat, eta beste grafiti bat. Ordu. Zer eser interesgarririk erose aldugu. A ver, sorginen ez dago txartu. Ez, no sé quién es. Bara guía. Polites anteriori. Esketzariak ere ditu narazoa. Laurogei urte horietako eskineak ez dio honik egiten. Horiz. Bueno, oraingoz ez dakit. Bueno, lagun, gau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.